Ni Andrea naiz eta duzu gara, eta konta bat dizu egin daun ipuin bat, deitzen dela animaliak. Bazen behin, animalik talde bat, eta bizizien elkarrekin. Baina mundu guzti huelta ematen nahi zien. Iritsi zion toki batea eta nurruten ikusi zuen zirko bat. Eta Santon elefanteek. Zer da horko gauza hoi? Eta tximinon martiak erantzun zion. Hori zirkoa da, enteratu ez baldin bazara. Antza iritsitakoan hango zuzendariak santzien. Ez, zuek ezin zarete sartu gainera, ez zarete hemengoak. Orduan animaliek erantzun zuten, baina gu mundu guztiari bere ematen gabiltza eta ez dugu zirkurik aurkitzen gure erakustaldea erakusteko. Orduan, pentsatzen jarri eta ondoan beste zirku bat ikusi zuten. Antza joan eta hango zuzendariak onartu egin zituen. Eta orduan animali guztiak pozik jarri ziren. Eta baina lehoiak esan zuen. Ez poztu horremeste oraindik gauza asko dago preparatzeko. Lan gogor egin zuten eta zuzendaria oso pozik jarri zen. Orduan pentsatu zuen mundu guztian zehar erakustera beraien lanak eta han abiatu ziren. Handikan 3 hilabetetara etxera itzuli ziren eta maletak desegiten ari zirela telebista piztuta elefanteak esan zuen. Konturatu alzarete, telebistan agertzen gara. Eta denak baietze erantzun zioten. Albiste zoragarri hori ospatzera atera ziren kalera. Eta parkean jolasean zebiltzala. Txakur txiki batekin topo egin zuten. Txakurra oso triste zegoen. Ez baitzekien nola joan bere etxera. Zer gertatzen zaizu, txakurtxo? Galdetu zuen asto belarri handia. Parkera jolastera irten naiz eta ez dakit nola bueltatu nire etxera. Eta non bizi zara ba? Ni, zirkoan. Zirkoko txakurra alzara bazu? Lasai egon. Guk lagunduko dizuegu batera. Denbora asko jardun baikara bertan lanean. Baina mila esker lagunak. Eta horrelaxe abiatu ziren zirkora. Baina zirkoa ez zegoen nor. Non dago zirkoa? Galdetu zuen hartzak. Gu etxetik ateratzean hementxe zegoen. Nik ikusi dut nire begiekin. Txakur txikia oso triste jartzen hasi zen berriro ere. Ez zekien zer egin. Alde batera joan, bestera joan, baina inon ez zen ageri zirkoa eta ez da bere jabea ere, baina bat-batean. Abrakadabra! Baina zer da hori? Esan zuen asto belarri handiak. Hemen gaude lagunak zuen atzean, baina nola lortu duzue arratsaldeko emanaldiko prestatzen ari gara eta truko bat asmatu dugu. Bertan zirkoa desagertu da. Hau izugarrizko susto hartu dugu. Txakur txiki izugarri poztu zen berriro ere bere jabearekin elkartzean. Eta handik aurrera
ez zen gehiago banandu bere berangandik.